zure lanbidetik hasita zer da kazetaritza zuretzat? Kazetaritza niretzat betidanik izan da gauza kontatzea, ezta? Niri betidanik gustatu zait txikitatik gauza kontatzea, bai idatzita, bai berbetan, eta nik uste dut kazetaritza hori dela. Gauza kontatu behar dugu, dekogu zera bat behar publiko bat, ezta? Edo egiteko kontatzeko gauzak, gertatzen diren gauzak kontatzeko, baina hezkuntza edo edukazio puntu hori ere badaukagu, eta orduan gauza kontatzea importantea da, nola kontatzen dituzun ere oso importantea da, eta nik horretan beti goten nazni bastante konsiente, ze kontatuko dodan, nola kontatuko dodan, horrela kontatzen badot, zer gertatuko dan beste aldean, zelan ulertuko dan, ezta? Orduan, kazetaritza da, ez da edo nolako gauza bat. Ardura bat daukagu, ez da? Ardura publiko, importantea, ze guk esaten duguna, eragina dauka. Guk esaten dugunak, eragin dezake, ez dakigu zer, orduan, gure ardura parte horretatik, alde horretatik oso garrantzitsua da. Telebistako parafernalia guzti hori nola daramazu? Bueno, ni nire egunerokotasunean hainbeste makillaje eta hainbeste horrelako arropak ez ditut jartzen. Ez da nire estiloa, baina ulertzen dut dala gizarteak horrela onartzen duen gauza bat, eta batzutan pentsetan dut agian inposizio bat ez dela izango. Pentsa zelan agertzen diren gizonak eta zelan agertzen garen gu emakumeok, eta zenbateko lan dagoen gure irudiaren atzean, ez da? Zelako, nik gogoratzen dut, aurkezten hasi nintzenean, eta zer egingo dugu zure ileaga, zer nolako makillajea eroango duzu, ez niri galdezka, ze normalean hori beste norbaitek erabakitzen da, eta bueno, nik onartzen dut, guapa nagoela agertzen naizenean telebistan, baina bebai, onartu behar da, hori dela gizarteak inposatutako zeo zer, emakumeak egon behar garela super guapa beti, eta gizonen kasuan ez da hain beharrezkoa. Eta denbora gutxiago behar dutela. Denbora gutxiago, nik esan behar dut, makillajean 20 urte eta gero, me tienen pillado el callo, eta egiten doztie bastante askar. Baina ez da normalena, normalagoa da egotea, igual, ordu bete makillajean. Ilea, makillaje, gero vestuarioa, bebai. Orduan, guapa ikusten dodala neure burua? Bai, rotundamente. Ohituta nagoia eta guapa ikusten dut nire burua. Baina, beharrezkoa da? Hori da nire galdera, ezta? Hori ez alda mikromatxismo bat, hori beste elkarrizketa batean esan nuen, eta makillajekoak haserretu ziren, nigaz, vestuariokoak bebai, eta bueno, hau ez da kritika bat, beraien kontra, da erreflexio bat egiteko zenolako gizartea daukagun. Ze hori ere da, hainbestetan, aipatutan, mikromatxismo famatu hori, ezta? Bai, gizartearen isla bat da. Hori da, nik guapa ikusten nau, bai, baina behar dut. Zergatik ez natzen eta esaten dut zelako karetoa, ez? Hori, bebai, adinagaz igual iristen zaizu gehiago, ez da? Erreflexio hori. Eta nik ez diot inori lanak kendu nahi, nik ez dut esan nahi ez direla beharrezkoak, makillajekoak eta vestuariokoak. Baina, agian, erreflexio hori gu emakumeok eta gizarteak oroar, egin behar dau. Andrea, zure kasuan aldaketa ez da izan bakarrik veganismoa, ez da? Beste ohitura batzuk ere aldatu dituzu, zeintzuk adibidez? Claro, veganismoaren inguruan hasten zarenean irakurtzen, ikusten duzu adar asko dauzela, ez da? Veganismoa, zero waste mugimendua, bigarren eskukoa, eko, gauza pilo bat, orduan horrek ez du bizitza errazten, hori horrela esan behar da. Baina, egin daiteke eta ez da egin zaila. Ez da egin zaila, nik orain bigarren eskukoa arropa erosten dut, nire denda erosteko gauza guztiak da denda vegano bat, a granel, ekologikoa, ez daukat etxetik oso gertu, baina kotxe hartu eta 10 minutura iristen naz, eta esaten diate, baina mucho veganismo eta kotxean zoaz erosketak egitera jaske supermerkatura joateko ere,
kotxean joan behar naz, orduan, etxetik gertu eukiko banu, joango nintzateke oinez, baina ez daukat, eta denda hori da, para mi, osea, lo más, eta hor utzi nahi dut nire dirua. Kotxe hartu behar dudala? Bai, perfektoa naz, ez naz perfektoa, egiten dudan aldodan guztia, eta nire esku dagoen guztia, eta nire asmoa ez da perfektoa izatea da, bueno, zakitzelan esan, baina lehen nintzen modu batean, ez da, orain, bertsio hobea. Andrearen bertsio. Andrea 2.0, 3.0, lo que quieras. Bai. Orduan, evoluzioa, ez da? Bai, oza, nire konparazioak zaizkit gustatzen, oza, ni ez naz zu baino hobea. Ni naz, lehengo Andrea baino hobeago, ez? Hori da apur bat bilatzen dodana. Eta egiten dudan guztia da animaliekin eta planetarekin daukan zorra ordaintzeko. Eta egiten dut gustora eta hori da nire bizitza orain. Zaila da, baina gizartean ez dagoela oso barneratuta hori. Gizartean zer dago barneratuta? Ondo pasa, ondo bizi, tempus fugit, carpe diem, bizitza bakarra dago, ez dakiz zer, eta bai, egia da, bizitza bakarra dago, baina planeta bakarra dago, bai, eta planeta zapuzten badugu,